Me llamo María Basilie. María Basilie da nire izena, eta Errumanian jaioa naiz. Duela lau urte etorri nintzen ona, administrazioa eta kudeaketa zikloa ikasten ari naiz Zubirimanteon. Administrativa en Zubirimanteo. Gaur egun, ba, ikusi dezue, kapasa dela edo nora joateko eta edo zer gauza egiteko bere bakarrik. Ni informatikako irakaslea naiz, orduan lehenengo gunean esaten genuen zer egingo du, ba, ezin izango du informatika ikasi, beste zeo zer, asmatu beharko dugu beraren zat. Eta, bueno, jarri zenean tekleatzen, ba, benetan harrituta utzi egin. Que es la cuenta 400. Muy bien. Mariak Errumanian ez zuen bizitza erraza izan. Besori gabe jaiotzeak oztopo ugari eragin zizkion, baina gaur egun ikusten dugun bezala Donostian erabat egokiturik dago. En Rumania, jo al principio hasta... Errumanian, 14 urte nituen arte gutxi gora bera, enintzen kalera ateratzen eskuak ez erakusteko. Baina hemen guztiz kontrakoa da. Denek neska normaltzat hartzen naute, ahaztu egiten zaie eskuak falta ditudala. Eta esaten didate, egin dezakezu horrela behatzekin, ahaztu egiten zaie. Izan ere, Maria, ia dena egiteko gai da. Hala ere, gauza batzuetarako laguntza behar du. Cuando quiero ponerme una coleta. Mototxa egin nahi dudanean ezin dut. Nire besoak oso motzak direlako eta ena iziristen. No llego aquí. Edo berokia jantzen dudanean, ilea barruan geratzen zait eta ezin dut atera, laguntza behar dut horretarako. Bakarrik bizitzera joaten banaiz, ezingo ditut esandako gauza horiek guztiak nik bakarrik egin, eta nahiko nuke. Helburu hori lortzeko asmoz jarri ziren Mariaren irakasleak Don Bosco ikastetxearekin harremanetan. Ba, enteratu ginen aurreko urtean edo duela urte pare bat. Egin zutela Don Boscon olako beso, olako protesi bat. Don Boscoko zuzendaria jarri zen kontaktuan EASOko zuzendariekin. Eta danon artean ba, lortu da hau proiektua aurrera eramaten. Eta azken momentuan teknika ere parte hartu du, horrek ba, garatzen digu hau aurrera joango dela. Cuando me ha dicho Pilar, Pilarrek eta Anak esan didatenean, zur eta lur geratu naiz. Benetan ari zarete? Ba, zer berdat. Kusi genuen aukera bat edo, bueno, behar zan beste behar bat zegoela, zan diseinua. Eta orduan, diseinua ba, pixkat egiteko edo hori aurrera emateko, itzegin zan EASOko erikin. Honela, Mariarentzat protesiak garatzeko proiektua abiatu zuten Zubirimanteo, Don Bosco eta EASO Politeknikoak teknikarekin batera. EASO Politeknikoan egin zuten topaketan, Mariak bere burua aurkeztu zien ikasleei. Denak harrituta gelditu ziren egin ezin dituen ekintzak oso gutxi birela ikusita. La higiene en plan cortarte las uñas y así. Perdón. Hacer la compra en general. Maquillarse. Usar cubiertos, tenedor, cuchillo. No tienes, no puedes. Usarle a la vez. No puede usar a la vez. Ya tenemos los tres problemas principales. Goiz emankorraren ostean, ikasleetako hiruk erabaki zuten haien gradu amaierako proiektua Mariaren protesiak egitea izango zela. Lehen pausua teknikan Mariari neurriak hartzea izan da. Kasu honetan, ba, Mariari eskaneratuko diogu ba, bere besoetako ba, bukaerako ertzoiek, eta orduan helburua da reproduzitzea oso fidelki bere besoaren geometria,
ba, gero aurrerago ba, inprimaketak eta iteko garaian, ba, inprimatutako objektu horiek izan daitezen, akoplatu daitezen ahalik eta hobekien. Bertan izan da irantzuteleria ere, osasun alorreko irakaslea eta fisioterapeuta. Iruitzen zaigu eskoa falta ditulako funtzionalidadeik ez daukela, baina Mariak erakutsi dugu bere muñoi horiek funtzionalidade handia daukiela. Orduan protesi batek sekulain behar ez duna da oztopatu aurretik beak daukena. Orduan ikusi behar dugu aurretik beak zer egiteko gaidan eta protesiekin gehitu funtzionalidade hori, baina inondik inoa ezin da gutxitu. EASO Politeknikoko ikasleek teknikak hartutako neurrien dokumentua jaso dute. Mariaren besoari 3D eskaner batekin egindako neurketak dira. Teknikak bidali digu artxiboa. Barrualdea berdin mantendu dugu eta kanpoaldeko gainazala estrusio bidez landu dugu. Bozeto eta planoen bidez geometria atera dugu. Ondoren protesia sortzen dugunean biratu dezan, erosoa eta ergonomikoa izan dadin. Honela, 3D inprimagailuaren bidez lehen prototipoak atera bituzte Mariari ondo egokitzen zaizkion ikusteko. Así estás cómoda. Vale, ahora mueve. Gaur etorri gara pues probatzera eta gauza gain neurria maziotela eta zertxobait handiak direla. Eta ordan pues, bueno, hortan oinarrituta pues pizka txiketoko dugu, baina ikusi dugu biraketa momentuan pues ondo egiten duela eta hau izan zen lehenengoa, eta bi zatitan banatzen da, goiko zatia eta beko zatia. Goiko zatia gukondoko goiko aldean banatzen da, eta bekoa pues, beso maieran. Eta luzatuko da bo, behar dena, eta zuloak egin goz daizkibu hemen bo, gatxe dizeneko pieza batzuk jartzeko. Gatxe horiei esker, erabilera ezberdinak izango ditu protesiak. Ikusten duzunean pertsona laguntza bardula eta zuk lagundu diezaiokezula, pues, energia gehiago hartzen duzu, no, proiektua egiteko. Eta dena ondo bidean, energia horri esker, Mariak bere ametsa betetzeko aukera izango du. He aprendido que las cosas... Ikasi dut ezinezko hitza ez dela existitzen. Guztia egin daiteke benetan nahi baduzu, den dena lor dezakezu. Si quieres, puedes lograr todo.